Bueno, barkatu erakusten hau, arratsalde on eta ongi etorria denoi ohiko udalbatzarrari. Gaur ospatzen du ohiko udalbatzarra eta lehendabizi puntu bezala daukagu onartzeko azkeneko aktak. Ez dakit PS Hermes zerbait ikusi duzu aktetan, ez? EH Bildu Ainara, ez da, hemen EAJ Mikel, ez da, orduan Mateo, zuek, ez da, orduan ontzat ematen ditugu, eta bigarren puntura pasatzen dugu. Alkatetza eta zinegotzi ordezkarien ebazpenen berri ematea. Berdina, han dituzue, ebazpenak eta erresoluzioak, eta ez dakit ikusi duzu zerbait, Herme, zerbait ikusteko ez, Ainara, EH Bildu zerbait ez, hemen guk ez da, Mateo ez da, orduan, bueno, edozein momentutan argitzeko edo zerbait badago, pues esan lasai eta hitz egingo dugu, bale. Hirugarren puntua bezala, berdina, baina tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien kontu ematea, berdina. Herme, Ainara, P S-ren ezer ez, Ainara EH Bilduren ez da, eta gure partetik ez da, Mateo ez da, berdin-berdina, edozein momentutan nahi duzu argitu zerbait, edo edozein gauza, pues hitz egiten dugu. Bale. Pasatzen dugu laugarren puntura, 2020ko aurrekontuaren likidazioaren berri ematea. Bale. Bueno, hasieran dekretua, ebatzi du, ebatzi, ebazten dut, udal honek 2020ko aurrekontuaren likidazioa onartzea, laburpena han duzue, ez jorratu zuen antolakuntzan eta, bueno, resumen bezala han duzue taulak. Bigarrena, Gipuzkoako foru aldundiari likidazio espedientearen kopia bidaltzea, lehen aipatutako foru arauak, jasota doetez. Hirugarrena, udal batzari dekretu honen berri ematea hurrengo bileran, hau da, eta hala agindu, bueno, nik, en este caso nik, ez da, alkatea. Hau jorratu zen, antolakuntzan, honen buruz ez dakit zerbait esateko, Herme, P S-ren, ez da? Bueno, lo único, perdona, bai, barkatu. Que nos damos por enterados, ¿no? Como es dar cuenta, pues... Eskerrik asko. EH Bilduren jarrera, Ainara. Bai, informazioa jaso dugula berresten dugu. Eskerrik asko. E A Jren jarrera zerbait esateko, Mikel? Labur, labur, batzar horretan, martxoaren 15ean izandako, batzar informatiboan, antolakuntzako batzar informatiboan, udaleko kontu hartzaileak eman zuela aurrekontuaren likidazioaren berri, 2020ko erradiografia hor agertzen da, erabat baldintzatuta dagola pandemiarengatik, COVID-19ak baldintzatu du erabat, bai sarreren kontua, bai irteeren kontua, eta behin 2020ko martxotikan aurrera, aldez aurretikan zeuden, lehentasun eta kudeaketa edo eta edozein plan, alderatu egin behar izan zirela eta lehentasun berriei, nolabait erantzuteko gaitasuna erakutsi behar izan dan. Beraz, aurrekontu mailan eta hori guztia hasierako aurreikuspena kontutan hartuz, aurreikusita zeuden ez hainbat sarrera, ez hainbat gastu ez dira egin, berriak egin dira nolabait ere egoerak horretara bultzatu izan gaituelako, eta horren lekuko izan da baita ere batzorde informatibo horretan, ez genuen bakarrikan 2020ko likidazioaren berri eman, baizik eta izan genuen baita ere 2020ko zerga bilketaren txostena, hor agertzen dira udalak ere berak nolabait ere jasotzen dituen diru sarrerak eta horien inguruko informazioa, kontrastea, eta horrek ere zer nolako baldintza suposatu izan dituen 2020ko aurrekontuaren likidazio honen emaitzan edo azken emaitza honetan. Eskerrik asko, Mikel. Herme P S-ren zerbait gehiago, Ainara zerbait gehiago, ez, pues, Aitziber edo Mateo zerbait esateko honen buruz, pues, orduan, pues, bueno, pues hori, damos cuenta del punto, vale. Hurrengo puntua, bosgarrena, hau bai da bozkatzeko, Behemendi Urnietako udaleko bitarteko medio pertsonifikatu izendatzea. Bueno, bere garaian, ja arazoaren lauan, Behemendi sartu zuen proposamen bat izateko medio propio udaletxean, bai? Orduan, proposamen hori luzatu dute, udaletxe guztiei, parte hartzen duguna Behemendin, eta luzapen berdina egin dute udale guztietan. Orduan orain ekartzen dugu hemen, ezta. Hau Landu zen baita ere antolakuntzan, orduan proposamena izango zen, primero designar a Donostia Bidasoako Landa Garapenako Elkartea Bemendi como medio propio personificado del Ayuntamiento de Urnieta, en cumplimiento del artículo 32.4 de la Ley de Contratos de Servicio Público, del sector público, condicionado que exista asimismo conformidad autorización expresa de los ayuntamientos de Andoain, Astigarraga, Donostia, Errenteria, Hernani, Hondarribi, Irún, Lasarte Oria, Oiartzun, Pasai Lezo y Usurbil, de la comarca de San Sebastián Bidasoa, para designar a Bemendi como medio propio personificado. Segundo, aprobar junto con el resto de ayuntamientos indicados la presente asignación para la inclusión en los estatutos de la asociación, los estatutos deberán contener, de conformidad con lo expuesto en el artículo 32.2, apartado D, el contenido que se expresa a continuación. Hirugarrena bezala, udalak egiten dizkion mandatuak erakundeetaren xede diren jardueretara mugatuko da. Laugarrena, bitarteko propio personifikatua dela argitaratuko da elkartearen kontratazio plataforman. Bosgarrena, erabaki horren aurka berreztaratzeko errekurtsoa edo hala badagokio administrazioarekiko auzi errekurtsoa aurkeztu ahal izango da Donostiako administrazioarekiko auzien epaitegian. Seigarrena, Donostia Bidasoako Landa Garapeneko Elkartea Bemendi elkarteari ebazpena jakinaraztea. Hau esan eta gero, PSren jarrera du zerbait esateko, Ernai? Sí, bueno, nosotros votaremos a favor. Esto es un tema que viene aprobado por todos los ayuntamientos que conforman esta junta directiva, en este caso, ¿no? Y bueno, votaremos a favor, ¿eh? Eskerrik asko, Ernai. Ainara, EH Bilduren jarrera. Beterriburuntza mailan gure taldeak honekin eztabaidatu, adostu du eta guk ere gure taldea bezala hemen ere gure baietza emango dugu. Eskerrik asko, Ainara. Mikel, EAJren jarrera. Bai, bueno, lehenik eta behin kontestuan jartzeko Bemendi landa garapeneko elkarte bezala funtzionatzen du. Bertan, konkretuki 13 herri daude ordezkatuta, bai Beterriburuntza, Ainarak esan duen bezala, baita ere Oarsoaldea, baita ere Bidasoaldea, eta hiru eskualde horietatik aparte dagoen, Donostia bere ere bai, horregatik daude 13 herri, gehi, lehen sektorearekin erlazioa daukaten hainbat eragile, hainbat erakunde aparteko ere bai, sindikatu eta bar, eta bar, eta bar. Kontua da, 13 udalerriek printzipioz, ontzat eman beharreko kontu izango litzatekeela, medio propio bezala designatua edo onartua izateko da. Ez du balio udaletxe batek bik egin du, baizik eta 13 udalerriok onartu beharko genuke. Jartzen dan bezala baita ere, eta banatutako informazioan hau ere martxoaren 15ean emandako batzordean garatu zen, bertan esaten zenez hori guztia, udaletxe guztiek ontzat eman behar dute eta udaletxe guztiak, zuzendaritza batzordean ordezkari bat izendatu behar dute. Lehen ez zen hola, lehen ordezkaritza bat zegoen, udaletxeen ordezkaritza bat, orain udal bakoitzak bere ordezkaria izango du, ez ohiko plenoan, baizik eta baita ere zuzendaritza batzordean ere. Eta zentzu horretan, printzipioz gu ere, iniziatiba honekin baiezko bozkatuko dugu, espero dugu 13 herriek baiezko bozkatzea, eta jadanikan Urnietako udalak, behar duen, harremanetarako Bemendi erabiltzeko aukera izatea. Eskerrik asko, Mikel. Erme PSren zerbait gehiago esateko, Ainara, EH Bilduren ez, guk ez da, Mateo, Aitziber, ez, orduan bozkatuko dugu. Vale. Bueno, Bemendi Urnietako udaleko bitarteko medio personifikatu izendatzea aldeko bozkak. Vale, aho batez, perfecto, oso ondo, eskerrik asko. Hurrengo puntura pasatzen dugu. Bemendiko jarraitzen dugu Bemendikin, Bemendiko korporazioaren ordezkarien izendapea aldatzea. Orain arte, Mikel Artola zegoen izendatuta eta orain gure proposamena da aldatzea Mikeli eta jartzea Agurtzane Merkaderi titular bezala eta ni jarraitzen dut ni, suplente bezala. Orduan akordioa izango zan, udal batzarren Bemendiko ordezkariak aldatzea. Ordezkari horiek hauek izan dira, ez nik esan ditut oraintxe bertan, eta hori izango da bozkatzen duguna. Vale. Bozkatu baino lehen berriz, barkatu, Sí, PSN jarrera, Erme? Nosotros en este punto, ya en la comisión nos abstuvimos. Es un voto, es una abstención protesta. No vamos a decir que no, porque es parte de vuestra organización y modificar los componentes pues es cuestión vuestra, pero sí que es verdad que queremos reivindicar que en todos los órganos colegiados y en todos los órganos que están dentro del ayuntamiento tengáis vosotros absolutamente toda la representación, pues es un poco eso, es un poco el voto protesta por nuestra parte. Entonces nos abstendremos. Eskerrik asko, Hormen. Ainara, EH Bilduren posizioa. Komisioa eta gero gure taldean eztabaida sortu zen, eta gure taldeko eztabaida eta gero iritsi ginen ondoriora izan zen, azkenean gobernu taldeak josi eta desjosten duela dena, eta azkenen, guri gelditzen zaiguna dela informazioa jasotzea. Beraz, guk bat egingo dugu bozka protestarekin ere, eta abstentzioa emango dugu. Eskerrik asko, Ainara. Mikel, EAJren jarrera. Bai, bueno, jarrera baina bai azalpena. Azkenean, lehen aipatu dugun bezala, behin betiko landa garapenean eta bar, orain arte udaleko ardurak erantzukizunak batzuk ziren, eta hori bete ahal izateko nolabait ere kontziliazio mailan eta arazorik ez zen gertatzen, hemendikan aurrera, ohiko plenoaz aparte zuzendaritza batzordeko kide izateak eta horrek, eskatzen duen ordezkaritza eta konpromiso maila ere handiagoa izaten denez, horrek nolabait ere baita ere motibatzen gaitu, aldaketa hori ematea eta, orain arte zegoen ordezkariak zailtasun gehiago izango zituzkeen horrelako bileretara joateko, eta horregatik nolabait ere izendapen berri honekin eta bar, bileretara joateko berez arazo gutxiago izan dezakeen, kide bat izendatzea proposatzen dugu, kasu honetan Agurtzane Mercader zinegotzia. Eskerrik asko, Mikel. Hermen, zerbait gehiago, Ainara, EH Bildu ez, guk ez da, Mateo, zerbait esateko? Ez. Orduan bozkatzen dugu. Hori, behin betiko korporazioaren ordezkarien izendapea aldatzea aldeko bozkak, bale, abstentzioak, bale, de acuerdo. Eskerrik asko. Hurrengo puntura pasatzen dugu. Zazpigarren puntua, kreditu aldaketa, kreditu gehigarria onartzea. Gai hau landu zan en la Comisión Informativa de Organización del 15 de marzo. En principio, lo que se pretende es aprobar inicialmente el expediente de modificación de créditos número 03/2021 en la modalidad de créditos adicionales dentro del presupuesto del Ayuntamiento correspondiente a 2021. Lo que se hace es coger de la partida de remanente un dinero, 375.000 euros, y se crea una partida para la obra de Zaldunborda con ese mismo importe. En segundo lugar, en cumplimiento de lo dispuesto en el 34 de la norma foral de 21/2003 presupuestaria en las entidades locales de 19 de diciembre de 2003, se somete a información pública conforme a las reglas siguientes. El lugar donde se encuentra el expediente y demás es de intervención, el plazo para examinarlo y en su caso para presentar reclamaciones son 15 días hábiles contadas a partir del siguiente desde la publicación en el BOG, en el Boletín Oficial de Guipúzcoa, en el Boletín Oficial de Guipúzcoa, la oficina de presentación será el registro de entrada al ayuntamiento, oficina de Bertan, el órgano ante el que se reclama será el ayuntamiento del Pleno. Transcurrido el plazo, si expresado, si no hubiera ninguna reclamación ni observación, se daría por aprobado definitivamente el expediente, ¿vale? Sin necesidad de adoptar un nuevo acuerdo. Y tercero, sería trasladar este acuerdo al área de intervención a los efectos oportunos. Hau da bozkatzen duguna, baina bozka baino lehen, lehen bezala, pues, PSren zerbait esateko edo jarrera, Herme. Sí, bueno, en este tema, en esta modificación de crédito que va destinada a la obra de Zaldunborda, nosotros vamos a votar a favor, ya que es una reivindicación que el Grupo Municipal Socialista viene haciendo desde hace años. No obstante, sí nos gustaría hacer un poquito de historia, porque esto, como tantos otros temas, pues han tardado, yo creo que demasiado tiempo, ¿no? Echando mano de la hemeroteca, en los presupuestos municipales del 2015 ya se destinó una partida de 135.000 euros para arreglo y acondicionamiento de la calle de Zabala a la altura del Zaldunborda, un punto negro peligroso por su falta de accesibilidad y movilidad. Fue propuesta nuestra para aquellos presupuestos. No se nos No se nos aceptó la propuesta, pero bueno, es verdad que en aquel momento EH Bildu también apostó por eso y bueno, el equipo de gobierno lo consideró oportuno y destinó ese dinero para hacer. Bien, en el transcurso del 2015 lo que se hizo fue dejar Zaldunbegi y destinar ese dinero a las escaleras del Sarobe, incumpliendo un acuerdo de presupuesto. Y bueno, y ahí hemos estado 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020 y ahora en el 2021, esperemos, porque ya la provisionalidad ya no sé cuántos años lleva y esperemos que esto vea la luz. También tenemos que decir que lo propusimos en los presupuestos del año 2020 y lo hemos propuesto también en el año 2021. Tampoco se nos contestó, se hizo una especie de, bueno, sí, igual, ya, igual eso ya se hace, pero bueno, no se nos aceptó pero bueno, vemos que ahora viene aquí, lo cual, pues bueno, nos alegra, porque creemos que es una necesidad imperiosa hacer eso, por temas sobre todo fundamentalmente de seguridad de los viandantes, y por lo tanto votaremos en contra, pero con esa pequeña postilla, ¿no?, de que se ha tardado nada más y nada menos que 6 años en hacerlo. No está mal, ¿no? Votaremos a favor. Eskerrik asko, Arme. Bai, ha habido, perdona, la risa es porque ha habido un momentín que has dicho votaremos en contra, sin más, pero que ha habido un momento que has dicho votaremos en contra sin darte cuenta es por eso, pero se entendía que era el voto a favor. Porque, bai. Bai, eskerrik asko, Arme. Ainara, EH Bilduren posizioa. EH Bilduk proiektu hau babesten du eta baiezko bozka emango diogu. Eskerrik asko, Ainara. Mikel, EJren posizioa. Bai, bueno, hau, ez, aipatu den bezala, martxoaren 15ean izandako antolakuntzako makro batzorde horretan jorratu zen baita ere, ze gai dexente aurkeztu ziren. Hor aipatu behar dena da azken finean, azken urte hauetan, egia da prozesuak urte batzuk iraun dituela, baina prozesu honetan, gogoratu behar dugu ez garela geldikan egon, baizik eta ekintzaren bat beste egin dela, besteak beste proiektu egina dago. Orain ez dugu proiektua aterako, proiektua egina dago. Zuzenean orain egin behar duguna da proiektua esleitu. Proiektua esleitu behin eta egindako probak, etorri da pandemiaren ondoriozko geldialdia, beraz, gu nahi baino urte geroago pasa eta gero, eta lortu beharreko baimenak jaso eta gero, ze ez dugu ahaztu behar, errepide hau ez dela udaletxekoa. Errepide hau aldundikoa da, eta aldundiak eman behar dizu, bueno, eman ez, eman ditu baimenak, baina baita ere baldintza jarri ere, hori egin ahal izateko. Kontua da, daukan diru kopuruarengatikan, 775 mila euro izanikan, batzordean aipatu zen bezala, prozedura ireki bat izango da, eta prozedura horretan, orain egingo duguna izango da, zuzenean, oinarriak ateratzen direnean, obra honetara aurkeztu ahal izango da, obra hori egitea nahi izango duen edozein enpresa. Orduan, ea, proposamen txukuna jasotzen ditugun, eta batzorde informatiboan jorratu genuen bezala, herritarren segurtasuna, hori delako irisgarritasuna eta segurtasuna bermatu beharko litzatekeen gauzarik garrantzitsuena, bermatu ahal izateko egin beharreko ekarpenak egiteko gai izan gintezken. Oinezkoentzako espaloiak zabaldu egiten dira eta ikusi beharko da beraien segurtasuna nola bermatzeko aukera daukagun. Batzordean egindako proposamena kontutan hartuaz. Eskerrik asko, Mikel. Arme, ez dago gehiago esateko? Sí, no, replicando un poquito, al portavoz del PNV, es que hemos estado trabajando en ello, el COVID, en fin, no sé, es que por una obra como esa, que estamos hablando de 370.000 euros, que no es una gran obra, que pasen 6 años y digamos que hemos estado trabajando en ello y ya tenemos el proyecto, no sé, me parece un poco bastante falta de gestión. Aparte de haber incumplido, ¿no? Porque yo creo que cuando se llega a un acuerdo y se destina un dinero precisamente para eso, el que no se haga en ese ejercicio, en aquel entonces, en el 2015, era un incumplimiento fragante de que no había tampoco muchas ganas de hacerlo, ¿no? Decimos que sí para que se aprueben los presupuestos, pero luego, bueno, pues hacemos las escaleras de Sarobe que pasa bastante menos gente que por la calle Yazábal, ¿no? Y yo creo que en aquel momento era mucho más prioritario. Y no sé, la verdad es que habría que mirarlo, porque esto de que pasen 6 años y decir que hemos estado trabajando en ello y que para vosotros también es una prioridad, pues cuesta creer, ¿no? Yo creo que es demasiado tiempo. Es verdad que la administración es lenta en los procesos, pero hombre, una cosa es ser lenta y otra cosa es que pase todo este tiempo, ¿no? Yo creo que se podía haber hecho bastante antes, pero bueno, vamos a votar a favor porque además es una propuesta y lo hemos venido reivindicando. Venía en nuestro programa electoral, aparte de haber registrado aquí en este propio ayuntamiento hasta en 3 ocasiones, cuanto menos, esta propuesta. Por lo tanto, lo vamos a votar a favor y esperemos que esta vez sí se haga, ¿eh? No solo se haga la modificación de crédito, sino que al final la obra sea una realidad. Eskerrik asko, Horme. Ainara, zerbait esateko? Guk hemen ez genuen gehiegi esateko asmorik, denen hobe behar ez zelako, baina egia da, gobernu taldearen hitzartzea eta gero hausnarketa bat etorri zaigula gogora, ezta? Guk ere historian atzera begiratu genuen gai hau aztertzeko garaian, ez genuen asmorik, atzera begira jartzeko, egia esan behar baldin bada, baina hombre, kezkaz bizitzen ditugu afirmazio batzuk, ez? Lanean ari gara eta horrelakoak. Beira, gogoan diet, Euskal Herria Bildu oraindik existitzen ez zela, edo sortu berria zen garai hartan, ez? 10 urte atzera, oker ez banago, hemen gobernatzen zuen taldea UDA zen, eta uste dut ja hor mahai gainean jarrita zegoela, uste dut ez badakit. Marra urdinekin batera eta abar mahai gainean jarritako gai bat zen, ez? Gero Euskal Herria Bildu etorri zen, oposizioan garai hortan, eta proposamena iritsi zenen, berresten dugu prozesu hori, ezta? Orduan, uste dugu ez dela ezer gertatzen esateagatik, gure lehentasunak beste batzuk izan dira, ya está. Nahiz esan, lanean gaude, eske ematen du ladrillo bat jarriko bagenu, lanean zaudete, esaten duzuen urte bakoitzeko, eske Nueva York edukiko genuke, Urnietan. Hori da kuestioa, orduan, ez da ezer gertatzen esateagatik, beste lehentasun batzuk genituen, eta COVID, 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 COVID ez da 10 urte egon. Eta gestio hau bai dago hemen instauratua. Instauratua dago onerako eta txarrerako. Instaurazio hau dago hemen gobernu bakar bat dagoelako azkeneko urte batzuetan. Orduan, egiten modu hori, eta ez naiz hai adjetibatzen, egiten modu hori, bai dago hemen instauratua. Orduan, izan daitezken zintzoak, 10 urte atzean mahai gainean jarri zan, marrekin batera, nik uste dut gure kide Partidu Sozialistakoak, egin duen reklamazioa baduela zentzua, beste lehentasun batzuk genituen, eskilarak nahi genituen, bale? Noiz esan lan ta lan ta lan gaudela denbora guztian, egia esan da ez da ezer gertatzen. Eskerrik asko, Ainara. Mikel. Agian gure egia esateko eskubidea ere badaukagu, ezta? Kontua da, detailetara sartuko naiz. Nik ere sartu nahi detailetan, baina detailetara sartu behar daukagu, ezta? Erbi, 2015eko aurrekontu hori aipatu duzun hori, 135.000 euroko konpromiso bat zen. Girder etxearekin egindako Idiazabal kale osoko, proiektuak ia 3 milioikoa da. Kale guztia, Idiazabal guztia nolabait ere, bulebarizazioa zeren sekula ez hitz egin peatonalizazioaz, baizik eta bulebarizazio oso Idiazabal kale egitearena ia 3 milioiko kontu bat da. Zaldunegiko eremu txiki horretan eta bar egin beharreko aktuazioa 375.000 euro, 400.000 eurokoa da. Hasierako hartan ere hor laurehun, laurehun eta piku mila eurotan zan. Ze konpromiso, betetzeko aukera izango genuke 135.000 eurorekin? Ez daukagu aukerik, horregatikan bere garaian egin izan zana zan, nolabait ere apustua beste gauza bat egingarria zana. Eta horregatikan nolabait ere bere garaian ez zen egin dirurik ez zegoelako hori egiteko. Horren ondoren etorri dira hainbat gauza, hainbat gauza, hainbat lanketa. Inbertsio estrategikoak horretan udaletxea zeukan gerekinetikan zenbat erabiltzeko aukera izango zan erabaki da eta zenbat diru dagoen ere bai. Eta orain ere momentu honetan dakarkigu justu, aurreko asteko batzorde horretan, jadanikan izan dugulako 2020ko ejertzizioaren zierrea eta badakigulako zenbat diru dagoen gerakinean. Eta gerakinean diru hori erabiltzeko aukera dagoenez, horregatikan dakarkigu orain nolabait ere proiektua. Aurretikan ez da etorri. Dirua dagoela bermatu denen horregatikan etorri da. Orduan, gauza diren bezala, 135.000 euroko akordio hori bazegoen, bai, baina 135.000 eurorekin ez genuen ezer egiteko aukerarik izango. Hori da kontua. Orain, dirua dago eta dirua bideratuko da. Hori da gaia. Eskerrik asko, Mikel. Hau esan eta gero bozkatzen dugu, ondo iruditzen bazaizue. Orduan, zazpigarren puntua izango zen, 03/2021eko kreditu aldaketa, kreditu gehigarria onartzea. Aldeko bozkak? Bale, aho batez, eskerrik asko. Pasatzen dugu hurrengo puntura, basategi baserri pareko bide publikoaren desafekzioa. Gai hau landu genuen lurraldeko batzordean, azkenean, bere garaian, basetiko baserrien jabea eskatzen du realizar una permuta de parte de su terreno con el camino público con el fin de hacer un trazado alternativo. En este caso, el camino público pasa por delante del domicilio del caserío Basitegi. Entonces, lo que propone la propietaria es, nos ofrece un trazado alternativo. Se trabaja con ella y se llega a un acuerdo de cuál es el trazado y se llega al acuerdo. Entonces sería poner en marcha todo ese proceso para poder hacer la desafección del camino, del catálogo de caminos y poder hacer la permuta, ¿vale? Orduan, la propuesta de acuerdo sería, primero, alterar la calificación jurídica de la parte del camino público frente al caserío Basitegui de 405,84 metros cuadrados y aproximadamente 100 metros de longitud, correspondiente al camino denominado 31 en el inventario de caminos públicos. Desafectándola del dominio de uso público, quedando calificado como bien patrimonial. Segundo, someter el expediente de información pública por el plazo de un mes en el tablón de anuncios del Ayuntamiento y Boletín Oficial de Guipúzcoa para que puedan formularse las alegaciones que se estimen convenientes. Tercero, de no formularse reclamaciones durante el trámite de información pública, se considerará aprobada definitivamente, quedando facultado al señor alcalde, presidente, sí, para la recepción formal del mismo y para realizar cuantos trámites sean necesarios y proceder, perdón, a su transmisión. Batzordean bai atera zuen gai bat, el tema era que no estaba el plano en concreto, el plano de qué era, cuál era el estado inicial y el estado final. Durante esta semana la arquitecta municipal ha enviado la documentación correspondiente y antes de pasar a la votación del punto, pues Ernest, ez dakit zerbait esateko PSren jarrera edo posizioa, mesedez. Sí, bueno, nosotros en la Comisión del Territorio sí es verdad que venía el informe de la técnico municipal, pero había una cuestión, es que no lo veíamos físicamente. Y nos abstuvimos precisamente por eso hasta poderlo ver. Es verdad que se nos ha remitido los planos, entendemos que se ve mucho mejor que en un informe, que es todo letra, y bueno, se ve que el camino va a quedar muchísimo mejor, le va a afectar menos a los propietarios y va a quedar, se quita una curva, en fin, y bueno, los gastos también son a cuenta de ellos, por lo tanto, una vez visto el plano, votaremos a favor. Eskerrik asko, Herme. Ainara, EH Bilduren jarrera edo posizioa. Bai, komisioan esan genuen bezala, gure aldeko bozka emango dugu, garbi ikusten dugu, eta bai, aurrera. Eskerrik asko. Mikel. Bai, bueno, batzordean, nahiko ondo azaldu zen, planoa falta zen eta planoan ere nik uste dut ondo nabarmentzen dela. Onuradunak nik uste dut azkenean guztiok garela. Ez da egia esan kotxe asko pasatzen den errepidea, hori onartu behar dago eta hori aitortu beharra dago. Baina baita ere orain Basitegik daukan aktibitate ekonomiko berriarekin, arazoa izan daitekeen errepide bat izango da, hain zuzen ere, oker ez baldin banago aurreko udaratikan aurrera landetxe moduan funtzionatzen du, beraz kanpoko jendea etortzen da, edo, gaine umeak ere egon daitezke, beraz bere aurretikan ahalik eta auto gutxien pasatzeko inolako aukerarikan egoten baldin bada, gu horren aldeko izango gara, eta kasu honetan proposamena etorri da eta horren aldeko bozka emango dugu. Eskerrik asko, Mikel. Herme, zerbait gehiago esateko, PSren zea, EH Bildu ez da, eta guk ez da. Mateo zerbait esateko, orduan bozkatzen dugu. Basategi baserri pareko bide publikoaren desafekzioa espedientea onartzea, aldeko bozkak? Bale, aho batez, perfecto. Hurrengo puntura pasatzen dugu. 9 puntua EH Bilduren mozio bat da. EH Bilduren taldea aurkeztutako mozioa Markel Carmonak ikasturte honetan izan dituen, murrizketen inguruan. Ainara, zuena da hitza. Maria. Gaiak ezin du mikrofonorik eraman eta uste dut euskararekin daukagun konpromisotik aparte baita ere daukagula inklusioarekin eta denen ulermenarekin. Beraz, eta denen erosotasuna bermatze aldera erderaz egingo dut hau, puntu hau. En este caso, lo que planteamos es que, bueno, hemos venido reuniéndonos en diferentes convocatorias hechas por María Lesaca, madre de Markel Carmona, y gracias a esas reuniones en las que hemos participado los tres partidos políticos representados en este ayuntamiento, pues hemos llegado a la conclusión de que ha tenido una merma en servicios este año. Por lo cual, y atendiendo a una invitación por parte del portavoz del PNV, nosotros pues entendimos que instaríamos al Departamento de Educación a una reunión donde se les preguntaría sobre la causa de la merma y se les pediría o se les solicitaría sobre la recapacitación ante esta merma en horas. Por lo cual, al ver que no obteníamos respuesta, nos dirigíamos por correo y en las reuniones y demás, pues optamos por una moción que legalmente obliga a una respuesta. Por esto instamos al grupo de gobierno y a todo el equipo del ayuntamiento a que se den los pasos necesarios por las vías necesarias para que se dé esa reunión en el Departamento de Educación y allá podamos aclarar las causas y ver cómo encauzar este despropósito, entendiendo además que estamos finalizando marzo. Eskerrik asko, Ainhoa. Erne, PSren jarrera. Sí, bueno, esto me voy a centrar en lo que es la moción, que es en que el Pleno apruebe que se den los pasos necesarios para esa reunión, para que esa reunión se lleve a cabo con el Departamento de Educación. Es otra de las cuestiones joder, que no sé, que nos cabrea un poquito, ¿no? Porque que hayamos tenido que llegar aquí, pues bueno, nos parece preocupante, ¿no? Porque esto quiere decir que hemos perdido mucho tiempo y que este ya era el último recurso, ¿no? Que nos quedaba para que esta reunión se lleve a cabo. Siempre lo hemos dicho por activa y por pasiva. A la gente, a las personas, hay que por lo menos contestarles o facilitarles el tener una reunión. Y si alguien te solicita esa reunión o alguien te solicita una información o unos servicios o una falta de servicios, creo que lo mínimo que podemos hacer la Administración, tanto aquí como en el Departamento de Educación, es atender esas demandas. Pa decir que sí o pa decir que no, o pa decir ya lo estudiaré, pero por lo menos que haya esa contestación. Hemos hecho muchas reuniones a petición de la familia, hemos hecho muchas reuniones desde un principio, bueno, en este caso, al ser del mismo partido, cuando estuvimos reunidos los tres grupos, se planteó el que, bueno, en aquel entonces el alcalde Mikel Pagola, pues, se dirigiera al departamento con la finalidad de que pudiera existir esa reunión y, bueno, por unas razones u otras no ha podido ser y, bueno, nos encontramos aquí y yo creo que esto, pues, espero que esto le dé una importancia que creo que deberían de considerar, por lo menos, y esta reunión se lleve a cabo para dar, pues bueno, para dar los motivos de un sí, de un no, o de un no sé qué, ¿no? Pero creo que todo el mundo tiene derecho a que se le atienda y a que se le reciba y a que se le conteste, ¿eh? Por lo tanto, votaremos a favor. Eskerrik asko. Mateo, barkatu. Mariano hitz egin dezake, ez ezin du hitz egin. Araudian ez dago aurreikusita plenoan herritarrek hitz egitea, baina bai pleno amaieran, aukera ematea hitz egiteko. Me comenta Mateo que no está previsto dentro de la normativa que el público pueda intervenir más que al final del pleno cuando se contestan los ruegos y preguntas. Vale. Sí. Bai. Vale, pues ruegos y preguntas quisiera. Vale. Eskerrik asko. Mikel, Bai. Bueno, barkatu, Erne, bukatu, has acabado ya no. Vale, Mikel, EAJaren jarrera. Bai, bueno, guk ere berdin egingo dugu nolabait ere, printzipioz zelan dauden pertsona guztiek eta bai ulertzeko, eman beharreko informazioa erderaz emango dugu. En la junta de portavoces que tuvimos la semana pasada, si no me equivoco, la semana pasada, comentamos cuál había sido el recorrido que había tenido esta historia. Una vez que a finales de enero, en el anterior pleno ordinario, directamente fuese aprobada una moción conjunta en la cual principalmente lo que se solicitaba directamente en esa moción, no se solicitaba una reunión, la reunión venía de antemano, se solicitaba directamente que se respondiese y se diese respuesta a la situación que se había vivido en este caso con el alumno o con el joven urritarra Markel Carmona, que en el tránsito directamente de su periplo educacional de enseñanza primaria a la enseñanza secundaria obligatoria directamente, pues este año ha tenido una merma en los recursos que ha recibido por parte de apoyo especial, digamos de alguna forma, ¿no? En ese sentido, se tramitó esa moción, se envió a comienzos de febrero. A mediados de febrero, visto que no había ninguna respuesta oficial ni formal, se tuvo el primer contacto con la Delegación de Educación. Se recordó exactamente lo que se había enviado, a ver exactamente cuál iba a ser la respuesta. No habiendo recibido, antes de terminar el mes, el 24 o 25, se envió directamente una pregunta por escrito al responsable, en este caso, que suele encargarse de tramitar este tipo de historias. El 24 o 25 directamente no contestaron. Ahí ya sí se pedía una reunión para que se respondiera y ya directamente pudiéramos hablar del tema. Ahí ya se matizaba el tema de que ya se pedía la reunión, ¿eh? Visto que no pasaba, que no se respondía y todo eso, el 4 de marzo, tal y como se planteó en la comisión de portavoces, a la Junta de Portavoces, todos entendíamos el tema más o menos de la misma forma, con lo cual lo que hicimos fue directamente, no sé si nos van a contestar, no sé si nos van a dar directamente la reunión, lo que hicimos fue enviarles 5 preguntas. 5 preguntas que directamente no solamente hacen referencia a lo que directamente este curso 2020-2021 directamente está viviendo Markel, porque esa era otra de las peticiones que la familia reclamaba en esa reunión, sino directamente cara al futuro, que es lo que se planteaba, con lo cual se hicieron 5 preguntas. Han pasado desde entonces de los 18 días, no hemos recibido directamente la respuesta. Eso es directamente el recorrido y las gestiones que se han realizado por parte del ayuntamiento, en este caso, para solicitar que se cumpla lo que se acordó en esa primera moción, que era directamente que se respondiera a la situación y a las preguntas que se le tramitaban, que eran en un principio lo que se acordó en esa moción conjunta presentada por las tres formaciones a finales de enero. A partir de ahí, como digo, ya para finales de febrero se les había invitado directamente a que esto se realizara en una reunión en la cual se diera cuenta de esas respuestas a todos. Y momentáneamente ese es el camino que se ha seguido y no se ha comentado nada porque no teníamos respuesta por parte de Educación. Y esa es la historia que hemos tenido. Y la constatación de los informes que ha habido, las respuestas de que han recibido los informes y todo eso, lo tenemos directamente guardado. O sea que... Eskerrik asko, Mikel. Erne, barkatu Ainara, barkatu egia da. Sentitzen dut. EH Bilduren posizioa. Bai. Cuando hicimos la junta de portavoces, nosotros obtuvimos cierta información de que había habido alguna llamada y demás. No hemos estado en copia de ninguna de estas solicitudes, por lo cual pediría al grupo de gobierno que corrija esa frase y en vez de hablar de ayuntamiento hable de grupo de gobierno, porque la oposición no tenía constancia ni de las 5 preguntas ni de las diferentes actuaciones. De hecho, en la junta de portavoces tampoco tuvimos constancia de eso, tuvimos constancia de 2 llamadas telefónicas, si no me equivoco, quizá alguna más, pero de una no respuesta pero en ningún momento hemos sabido de las 5 preguntas concretas cuáles han sido. Sí que ha habido intentos de comunicación y no respuesta, eso sí, y eso lo supimos en la junta de portavoces del otro día. No obstante, creemos que la callada por respuesta es una falta de respeto siempre, venga por donde venga, y creemos que esto se está dilatando más de lo de lo necesario. Creo que siempre hay que contestar, creo que eso es educación de primaria, se le llama así, ¿no? Y creo que estaría bien que cuando el grupo de gobierno actúe por su cuenta sin informar a la oposición, hable de grupo de gobierno, y cuando hablemos de decisiones que hemos tomado en grupo, hable de ayuntamiento, porque si no, confundimos y preferiríamos no entrar en esa confusión. Gracias. Eskerrik asko, Ainhoa. Ernai. Sí, bueno, yo más allá de lo que, alguna cosa que nos hemos enterado aquí, lo que sí pediríamos es celeridad, que esto una vez aprobado aquí en pleno, yo creo que mañana mismo, sin más dilaciones, dirigirse al Departamento de Cultura con el acuerdo pleno, perdón, de Educación, con el acuerdo pleno y esperando recibir una respuesta positiva, ¿no? No sé qué nos quedaría después de eso, pues igual, no sé, una pancarta en la plaza, ¿no? Porque, pero sí que haya celeridad en este tema. Yo creo que no es ningún problema el que mañana mismo se pueda ya dirigir con este acuerdo pleno, porque ya de hecho ya entra en vigor, ¿eh? Eskerrik asko, Ernai. Mikel, zerbait gehiago esateko? Voy a traducir simultáneamente, interpelando directamente las cinco preguntas que el equipo de gobierno dirigió a Educación, ¿eh? La primera dice, el Departamento de Educación, aclarar exactamente, que el Departamento de Educación aclare exactamente las ayudas especiales si las tramita directamente con los casos concretos o con los colegios y cómo lo hace. Esa es la primera pregunta. La segunda es, relacionada con el caso de Markel Carmona, si el cambio de ciclo, que ha tenido un cambio de ciclo de primaria a secundaria, y exactamente, a ver si ese cambio de ciclo es el que ha motivado exactamente que Markel haya dejado de recibir una serie de servicios, como son el servicio logopeda que se le ha quitado y el servicio de fisioterapia que se le ha minorizado. Tres, preguntar exactamente en qué leyes o en qué decretos se basa el Departamento de Educación a la hora de otorgar o a la hora de consignar dichos servicios, para que aclare exactamente cuál es el punto de vista legal, que era una de las cosas que se preguntaba. Cuarto, a ver si existe alguna otra fórmula para que directamente la familia de Markel Carmona pueda directamente recibir o teóricamente recibir ayudas por el servicio de logopeda que se le ha quitado. Y quinto, cara al curso 2021-2022, el Departamento de Educación, ¿dónde ve a Markel Carmona? Es decir, y además, a ver si están confirmados los servicios especiales que este año está recibiendo. Esas son las cinco preguntas concretas que se le realizaron directamente a Educación. Aquí tengo. Bai, orain bai gogoratzen naiz, barkatu. Bai, eskerrik asko, Mikel. Ainara, bigarren txanda, mesedez. Mi preocupación y la de mi partido, de hecho así me están comunicando, es que si el consejero de Educación, siendo de vuestro propio partido, si no recibís vosotros respuesta, la tenemos cruda, señores, la tenemos muy cruda. Ahora bien, me alegro de haber visto eso, pero una pregunta que, si el alcalde te permite, porque no sé cómo va el tema de los turnos, me gustaría hacerte, Mikel. ¿Estamos en copia en ese correo? Bai. Bueno, nik uste dut jarrerak eta posizioak ja argi daude, nik uste dut orain momentu da bozkatzeko, ezta? Orduan bozka izango zan, EH Bildu taldeak aurkeztatuko mozioa Markel Carmonak ikasturte honetan izan dituen murrizketen inguruan. Orduan aldeko bozkak. Bale. Aho batez, orduan horrela egin dugu. Zuk esan duzu lehen bezala, pues lehen bai lehen bidaliko dugu hezkuntzari eta ea ber lehen bai lehen erantzuten dute. Bale. Bale. Hurrengo puntua izango zen beste mozio bat, bai EH Bildukoa berriz. EH Bildu taldea aurkeztatuko mozioa emakumeen egoera Urnietan. Orduan Ainara, EH Bilduren mozioa mesedez aurkeztu. Kasu honetan euskeraz aurkeztu nahiko nuke eta zuen baimenakin helaraziko diot erderazko papera berak jarrai dezan Mariari, bale? Ez dudalako nahi bera galtzik. Pasa berari, bai. Mozioaren motibazioan zera dio, emakumearen egoerarekin kezkatua gaude. Eta edozer martxan jarri aurretik datu objektiboen bilketa ezinbestekotzat jotzen dugu. Pentsatzen dugu egoerei izena jarri behar zaiela, aztertu, baliabideak ikusi eta plan bat egikaritzeko bidea sortu behar dela. Urte terdi pasatxo daramagun legealdi honetan, ez dugu berdintasun planean aldaketa esanguratsurik ikusi. Oso kezkagarria ikusten dugu estatiko mantentzea. Orain eta gehiago, azken urte latz hau eta gero. Horrengatik guztiagatik, Urnietako osoko bilkurari zera eskatzen diogu. Emakumearen lan egoeraren datu estadistikoak. Bai baitakigu COVIDean kaltetua atera den taldea emakumearena izan dela. Badakigu zaintza sostengatu ahal izateko lana sakrifikatzea ezinbesteko izan duela emakumeak. Badakigu telelana bultzatu dala, badakigu nor gelditu dan etxean. Eta badakigu eraso intzidentziak igo egin direla. Beraz, bigarren puntutzat, emakumearen eraso intzidentzien datu estatistikoak eskatzen ditugu, Urnietan erroldaturiko emakumeetatik zein ikasketa maila dute? Zergatik galdetzen dugu hau? Hau galdetzen dugu ikasketa mailarekin zuzenki eta proportzionalki lotuak izaten direlako zenbait intzidentzia eta guk jakin nahi dugulako zein dan Urnietako argazkia. Urnietan zaintza lanak nork egiten ditu? COVID garaian zein aldaketa eman da datu hauekin? Laburbilduz, emakumearen egoera aztertuko duen informea nahi dugu 2019ko eta 2020ekoa. Hori da Euskal Herria Bilduk eskatzen diona, hau ere pasa dugu beste filtro batzuetatik, ez ditugu emaitzak lortu eta azkenean mozio forma eman diogu, nahiz eta momentu batean galdetu ere egin zitzaiten, baina horiek galdeketak dira eta ez hau ja zuzenean mozio bat da. Beraz, mozio bezala aurkezten dugun galdeketa bat da. Eskerrik asko, Ainhoa. Erne, PSren jarrera, mesedez. Sí, nosotros en la Junta de Portavoces ya trasladamos a EH Bildu nuestro acuerdo con esta moción, precisamente porque solicita datos que serían muy interesantes. Entendemos que algunos pueden ser complicados de conseguir, pero creo que hay que hacer el esfuerzo porque eso nos daría herramientas, ¿no? Herramientas pa desde, por lo menos desde los grupos representados en este ayuntamiento, hacer propuestas que palíen un poco todas estas preocupaciones que tenemos con relación al tema de los cuidados y de la mujer en concreto, ¿no? Por lo tanto, lo vemos interesante, esperamos los datos y hacer una valoración y sacar una fotografía real de Urnieta, y sobre todo con la finalidad esa, ¿no? De poder hacer iniciativas que puedan venir bien para el tema de la igualdad, de la mujer, de los cuidados, etcétera, ¿no? Votaremos a favor. Eskerrik asko, Arme. Mikel, EJren jarrera. Bai, eskerrik asko. Mozioaren zioan esaten den bezala, printzipioz, datu objektiboak bilatzearen apustu hori nabarmena da, eta guk horrekin bat egiten dugu. Mozioan bertan zerrendatzen diren eskaerak anitzak dira, ez dira errazak bilatzen, eta horietako batzuk agian kanpotikan egon daitezkeen erakunde batzuen laguntza jasotzeko aukera baldin badaukagu ere, beste batzuek guk geuk jarri beharko genituzke baliabideak horien inguruko bilaketa, lanketa egiteko, nahi baldin badugu benetan Urnietako emakumeen erradiografia erreal bat izan. Horretan, momentuz behintzat, guk honen baiezkoa edo nolabait ere helburu honekin bat egiten dugu, eta hemendikan oso denbora gutxira udalean sartuko den langile berri batekin ere Printzipioz kontrastatu beharko dugu, zein izango litzatekeen hemendikan aurrera jarri beharko genituzkeen baliabideak informazio hauek eta hemen eskatzen diren datu hauek eduki ahal izateko, eta horrek ere zer nolako lanketa, ze kronograma beharko lukeen informazio hau izateko. Zen esan bezala, datu objektiboa behar dira eta datu objektiboa lortzeko denbora pikin bat beharko da, datu asko eskatzen baitira. Bai, 19ko, 20koak, eta ikusi beharko dugu, legearen barruan, datuen babesa eta gauza guzti horiek nolabait ere ondo beteaz, ze informazio lortzeko aukera izaten dugun. Eskerrik asko, Mikel. Ainara, orain bai. Kezkatzen gaituna da, eta behin eta berriz esan dugu eta ez gara aspertuko esaten, ez? Euskal Herria Bilduk aurreko legealdian ja borroka egin zuen, berdintasun teknikari baten behar hori ikusten zelako. Ez genekin COVID existitzen zenik. Garai hartan ez dakit zer zeon, baina COVID ez zen. Eta gero legealdi honetan gauden lau zinegotzik sartu ginenean, eta garai hortan Mikel Pagola zen alkate, berarekin mahai gainean, ez, adostu genuen pixkat, aurrekontuen nondik norakoa nola joango zen, eta Euskal Herria Bilduk bi baldintza bakarrik jarri zituen. Bi. Bat izan zen igerilekuetakoen inguruko gai bat, eta bestea berdintasun teknikari hori izan zen. Euskal Herria Bilduk bost zutabe agindu zizkion herriari. Bat feminismoa zen, baina feminismoan emakumearen osasuna zen kezkatzen gintuna. Eta ez genekin COVID hor zeola. Urte hortan ez zen eman, ez, sartu ginen ja, 2020an eta martxoan COVID etorri zen. Eta gobernu taldeak bere lehentasun zerrenda hortatik ez zun onetsi edo ez zun, ongi ikusi edo ez zun lehenetsi, hobeki esan da, igual azkeneko hitz horrekin geldituko naiz, egoki ikusten baduzue. Ez zun lehenetsi berdintasun teknikari bat. Guretzako latza da erabaki hori. Eta daturik ez eukitzea, eta datu mekanismorik ez eukitzea, pertsona esperimentatu baten ezarekin oso lotuta dago. Horrek esan nahi du hortan lanean daudenak ez direla esperimentatuak. Ke ba, ez du ezer esan nahi horrekin. Inolaz ere ez. Esan nahi du bakoitzak dagokion alor hortan kontrolatzen duela gehiago. Ez du esan nahi besteetan txarra denik. Esan nahi du bakoitza, bere hortan dela aditua, ezta? Beraz, hemen berriz esango dugu, guretzako hankasartze ikaragarria da leheneste hortan, lehentasun horietan, berdintasun teknikaria gaur baino atzeratu izana. Halere, apirilean, guk gehorrek arku bat ingo diogu hemendik sartzen denean, ze hemen topatuko dun lanarekin, gure laguntza osoa izango du ere, noski, besteekin batera. Eskerrik asko, Ainara. Erne, bigarren txanda ez duzu nahi zer esan, Mikel, zerbait esateko EAJaren partetik. Oso polita irudikatze bizi hori, ez da nolabait ere arkuekin hori guztia, agian hobeto presio gehiegi sumatzeko hori guztia ez egitea. Agian nolabait ere presionatu egi igual sentitu daiteke eta horrelako historia batekin. Ez, egia da, behin batzorde batetan baino gehiagotan hitz egin eta eztabaidatu dugun kontua da, 2020garren urtean esan dugun bezala pandemiak erabat aztoratu zizkigun hainbat gauza eta lehenetsi genituen gauza batzuk, lehenetsi beste batzuk, lehenetsi genuen pandemiarekin zuzeneko kontuei erantzutea eta gauza asko utzi genituen bidean. Gauza asko, gauza pila bat, nahi baino gehiago, eta horietako bat, evidentemente, hala erabakita izan zelako, izan zen berdintasun teknikariaren kontratazioa. Ez da ahaztuta egon, horregatikan apirilean, behingogatikan nolabait ere kontratazio hori burutuko da, pertsona bat izango dugu, eta horrekin lanketa dexente egiteko aukera izango dugu, guzti honetaz gain, badakigulako zer nolako fasetan aurkitzen garen, bigarren berdintasun planaren, ebaluazioaren amaiera, hirugarrengo berdintasun plana garatzea, eta holako kontuetan honen inguruko informazio izatea ere komenigarria izango litzateke. Eskerrik asko, Mikel. Ainara, bigarren txanda. Ja, ez dakit txandekin nola goazen, eh? Uste dut pixka desordenatuta. Yo paso. Bai. Bai. Bai, guztiz barkatu, guztiz ados, nao esandakoarekin, arku edo ez arku gure babesa eman egin nion arkuekin. Euskaldunok hola arropatzen dugu, ez? Beste munduan zehar ez dakit nola egiten dugun. Bai. Dena den, lehentasunak lehentasun, apirilean lana izango du, kezkatzen gaitu baita ere nola, berdintasun planaren ja bigarren edizioa daukagun eta kanpo kontratazio bidez egingo dugu, baina ez dut uste mozio honekin lotuta dagoenik debate hau, eta berdintasun teknikaria etortzen danean datu hauek zenbat eta aurreratuagoak egon, orduan eta lan gutxiago edukiko du, edo behintzat errezagoa diagnosia egiten. Eso intentaremos, y que intentamos darle todas las facilidades posibles para que haga un trabajo lo mejor posible y pues en pos de una igualdad y de un mejor estatus de la mujer, ¿no?, en este caso. Bueno, eskerrik asko, pues hau bozkatzen dugu baita ere. Orduan, EH Bildu taldeak aurkeztutako mozioa emakumeen egoera urnetan, aldeko bozkak. Aho batez, oso ondo, primeran, eskerrik asko. 11. puntuan bezala, Udal Talde Sozialistak aurkeztutako mozioa pandemian eta zainketen krisi globalean emakumeen zereginari buruzko ekimenak abian jartzeko beharrari buruzkoa. Hermes, zuek aurkeztu duzue mozioa, mesedez, aurkeztu puntua. Sí, muchas gracias. Bueno, tal y como el Grupo Municipal Socialista del Ayuntamiento de Urnieta se comprometió en el último pleno extraordinario del día 4 de marzo del 2021, en referencia a la declaración institucional del Día Internacional de la Mujer, sobre los compromisos adquiridos por todos los grupos representados en este ayuntamiento, pasamos a registrar una moción con el fin de que el ayuntamiento se comprometa a realizar políticas en relación al papel de las mujeres durante la pandemia y la crisis global de los cuidados. El ayuntamiento, que somos los que estamos más cerca de las personas y comunidades, debemos liderar el impulso de las políticas públicas sobre los cuidados y su provisión, desde la corresponsabilidad pública y atendiendo a las diferentes condiciones e impactos que hay entre hombres y mujeres. Tenemos que abrir vías para una efectiva y real participación de la ciudadanía en las decisiones públicas, en particular de los colectivos diversos de mujeres y del movimiento feminista. Por todo ello, el Grupo Municipal Socialista presenta para su debate y, en su caso, aprobación de la siguiente moción. Primero, impulsar, liderar el debate sobre el modelo de organización social de los ciudadanos desde el enfoque feminista, basado en la centralidad de la vida y la corresponsabilidad social y comunitaria en el cuidado. Segundo, analizar con enfoque de género la situación y necesidades de los colectivos más vulnerables y los efectos del COVID-19 y poner en marcha medidas urgentes para hacerles frente. Tercero, garantizar la incorporación del enfoque de género en todas las medidas que se aprueben para paliar los efectos de la crisis del COVID-19 en materia de ayudas y programas de apoyo. Cuarto, estudiar y articular soluciones viables para los servicios locales de apoyo al cuidado de menores y personas dependientes, procurando y o facilitando el cuidado en condiciones dignas y justas para quien lo da y para quien lo recibe. Quinto, incidir en los planes de igualdad municipales de manera expresa, en el empoderamiento de las mujeres, la puesta en valor de los cuidados y la corresponsabilidad de los hombres en los mismos. Reforzar y preservar el personal y recursos técnicos y económicos para el desarrollo de las políticas locales de igualdad y de la transversalización de género en todas las políticas locales. Y séptimo, apoyar a las redes comunitarias de cuidados a nivel local. Bien, lo que nos ha movido al Grupo Municipal Socialista a presentar esta moción es precisamente la declaración institucional que aprobamos aquí en el Pleno en relación al Día de la Mujer. Creemos que no solo se tiene que quedar en un día concreto, sino que el Día de la Mujer tienen que ser los 365 días. Por lo tanto, esta es una iniciativa, y la siguiente moción también lo es, de cara a ir paliando de alguna manera esa diferencia, ¿no? En todo lo que pueda el ayuntamiento, entendemos que son puntos, algunos pues de quizá que no sea incluso hasta competencia nuestra, pero sí que nosotros podemos solicitarla al resto de instituciones si es que hiciera falta, ¿no? Pero en todo lo que esté en nuestra mano, en todo lo que nuestros servicios municipales puedan aportar a todos estos puntos, pues creemos que sería bueno en este año que nos ha tocado vivir y que creo que lo ha dicho la portavoz de EH Bildu, que la pandemia ha dejado en evidencia un problema que existía, pero que se ha agravado profundamente, ¿no? Y este año, además, Eudel, yo creo que atinó bastante bien con el tema de los cuidados, ¿no? Y era un poquito esa nuestra intención, ¿no? Que el ayuntamiento trabaje en esta línea. Gracias. Eskerrik asko, Herme. Ainara, EH Bilduren posizioa. Uste dugu aurreko urteetan Eudelen testuak, iruditzen zaizkigu epel xamarrak, egokiak, baina eske aurtengoan uste dugu hitzik egokienak hautatu ditula. Uste dugu ekintza oso borobilak eta konpromiso oso estua eskatu duela. Eta uste dugu Partidu Sozialistak egiten duen eskaerak bete-betean erakusten duela hemen daukagun beharra, nik ez dakit denak gure eskutan dauden edo ez. Baina eskatzea bai, eta gure eskutan dagoena betetzea ere bai. Beraz, eta puntu guzti hauekin bai esango dugu, eta Euskal Herria Bildutik bai Urnieta mailan eta bai gure kideei helarazteko aukera eduki dezakegun guztian, gure eskua jarriko dugu. Emakumea izan delako eta izango delako gizartearen zutabetako bat eta zaindu gabea dagoen zutabe bat. Eskerrik asko, Ainara. Mikel, EAJren posizioa. Bai, guk evidentemente koherente izanikan eta bere garaian martxoaren 8aren inguruan etorritako adierazpena ontzat eman genuen eta noski gaurkoan Alderdi Sozialistak aurkezten duen mozioarekin ere bat egingo dugu. Hori lehenik eta behin aipatu. Gero, norena diren agertzen diren puntu guztietan dauden gai horiek eskuduntza norena den, gurea, jaurlaritzarena, hori ikusiko dugu. Garbi dagoena da behintzat hemen ere, herrian ere lankidetza eta lan egiteko behar handia dagola, ez aurtengorako, baizik eta oraindikan ere egoera eta zaintzaren inguruan eta emakumeak bizi duen edo pairatzen duen egoera, ez dela urte betean, baizik eta urte batzuetan zehar jarraian nolabait lan egin beharreko kontu bat izango dala. Beraz, evidentemente, ahal dugun guztia egin beharko dugu eta lan hau etengabe izan beharko da, zeren aurretikan egoera egoki batetikan ez baldin bagentozen ere, 2020garren urtean bizi izan dugun guzti horrek egoera atzeratuagoa izatea ekarri du, eta horrek ondorengo urteetan lan gehiago egiteko konpromisura ere eman behar gaitu. Beraz, erabat ados gaude eta guk ere aldeko bozka emango dugu mozio honetan. Eskerrik asko, Mikel. Erne, bigarren txanda, mesedez. No, bueno, lehendabiziko txanda, bai. Agradecer a los dos grupos el apoyo, creo que es importante. También decir que el punto anterior que hemos aprobado con esa solicitud de información también creo que va muy relacionado con esto, porque teniendo toda esa información, se pueden aplicar luego políticas al respecto y por lo tanto, daros las gracias porque creo que es importante que estos temas salgan por unanimidad y más importante que se lleven a cabo, ¿eh? Gracias. Eskerrik asko, Ermei. Ainara, bigarren txandan nahi duzu zerbait gehiago egin, esan, barkatu. Besterik gabe, mahai osoari gonbidapena luzatu, erabili dan hitz potol hori, koherentzia hori, 365 egunetan bete dezagula. Eskerrik asko, Ainara. Mikel, zerbait gehiago esateko? Ez. Ermei, zerbait gehiago? Bigarren txanda, ez. Orduan bozkatzen dugu, ondo iruditzen bazaizue. Nik uste dut nahiko ados gaudela denok, bai esan du bezala Erme, nahiko, bi puntu zurea eta berea nahiko lotura handia dakate eta koherentzia esan eta gero bai, hitza hori da, orduan nik uste dut horrela bozkatuko dugula, ezta. Orduan, talde, barkatu. Udal talde sozialistak aurkeztutako mozioa pandemian eta zainketen krisi globalean emakumeen zereginari buruzko ekimenak abian jartzeko beharrari buruzkoa aldeko bozka. Bale, aho batez, perfecto, eskerrik asko denoi. 12. puntua beste mozio bat da, berriz udal talde sozialistak aurkeztutakoa, Urnietako sarreretan indarkeria matxisten aurka, leloarekin plakak jartzeari buruzkoa. Orduan, Erme, mesedez, aurkeztu berriz puntua eta Bien, muchas gracias. Bueno, esto también viene al hilo del 8 de marzo y de dar pasos en favor de ello. En las últimas décadas se han producido importantes avances legislativos, sociales y culturales con el objetivo de lograr igualdad de derechos y oportunidades entre hombres y mujeres. Sin embargo, debemos de ser conscientes de que aún queda mucho camino por recorrer para que sea una igualdad real, efectiva y plena. Son muchos los ejemplos de discriminación y violencia que actualmente sufren las niñas y las mujeres en todo el mundo, por el solo hecho de serlo, incluso en las sociedades más desarrolladas, siendo la violencia de género una de sus manifestaciones más graves y generalizadas. Numerosos informes, datos y estadísticas reflejan una realidad preocupante. La violencia de género se está produciendo a edades cada vez más tempranas. Creemos que el ámbito informativo, educativo y de concienciación son escenarios esenciales para avanzar en la prevención de la violencia de género y para establecer un modelo igualitario que pueda romper normas, valores, estereotipos y prácticas discriminatorias respecto al género. Desde la Administración pública debemos impulsar el desarrollo de actividades dirigidas a la comunidad que permitan prevenir, detectar y erradicar comportamientos violentos en el ámbito social, educativo y familiar, potenciando valores de respeto, igualdad y tolerancia a través de modelos positivos de relación y convivencia entre mujeres y hombres. Las administraciones públicas en general, y este ayuntamiento en particular, por ser estos los más cercanos a los ciudadanos, debemos seguir trabajando para terminar con esta lacra. Todos y todas tenemos que formar parte de la solución. En este sentido, el Grupo Municipal Socialista en el Ayuntamiento de Urnieta propone la colocación de placas contra la violencia machista con el lema Urnieta contra la violencia machista, ubicándose en lugares estratégicos donde no confundan a los conductores. En una primera fase proponemos su colocación en las entradas a nuestro municipio. De esta manera favorecerá la sensibilización de la sociedad urnietarra y de sus visitantes. Así, los vecinos y vecinas de Urnieta verán estas señales a diario, al igual que todas las personas que nos visitan, y recordarán que Urnieta no tolera la violencia machista. Se trata de agitar la conciencia de toda la ciudadanía con un mensaje claro y directo. Por todo ello, presentamos para su debate y, en su caso, aprobación para este pleno, la siguiente moción. Primero, que el Ayuntamiento de Urnieta se comprometa una vez más en la lucha contra la violencia machista y, segundo, el Ayuntamiento de Urnieta se compromete a colocar placas en contra de la violencia machista de todas las entradas de nuestro municipio. Esta no es una novedad ni algo que se nos ha ocurrido a nosotros solos, sino que ya hay muchos municipios que lo tienen, y es verdad que cuando entras al pueblo, una de las primeras señales que ves es el compromiso de ese municipio contra la violencia machista, y nos parecía interesante que en Urnieta también ese compromiso se visualizara de esa manera. Hemos dicho que esta será una primera propuesta, pero seguiremos haciendo más porque hay más formas de visualizar y de comprometernos, ¿no?, con esta violencia. Y nada, esperando que le deis el visto bueno, porque creo que es una buena iniciativa. Pues gracias. Eskerrik asko zuri, Herme, eskerrik asko bai. Ainara, zerbait esateko, EH Bilduren posizioa mesedez. Lo cierto es que, barkatu, egia da, seinale hauek ikusi ditugula herri askotan, horrek herriaren konpromisoa adierazten du, ez da adierazpide bakarra, baina horrek bai ere adierazten du, eta EH Bilduk aldeko bozka emango dio, baina oso iniziatiba polita iruditzen zaigu, eta iruditzen zaigu Partido Sozialistak pauso bat aurrera egiten duela honekin, eta ondoan izango gaitu. Eskerrik asko, Ainara. Mikel, EAJren jarrera, mesedez. Bai, bozeramaile batzarrean esan genuen bezala, printzipioz, mozio honekin bat egingo dugu. Leheno, Alderdi Sozialistako bozeramaileak esan duen bezala, garrantzitsua da horrelako mozioak etortzen direnean guztion oniritziarekin bat egitea eta onartuak izatea. Gainera, bozeramaileen batzarrean landu zen bezala eta proposamenean aurkeztu zen bezala, koloreak, ereduak, hitz egin genuen, ere berean baita ere aztertu beharko genuela non eta nola kolokatu beharko genituen, ze zonetan, Hernanitikan Urnietara zatozela, Andoaindikan Urnietara zatozela, Urnietikan Andoainera zoazela, hainbat errepide daudela eta horietan ere aber non eta nola kolokatu, segurtasuna bermatzeko, Alderdi Sozialistako bozeramaileak esan zuen, evidentemente, horrelako kartelak edo panela jartzen zirenean ezin zela nolabait ere, gidatzen dijoazen edo oinez dijoazen pertsonen bisibilitatea murriztu, beraz guzti hori landu egin beharko da, proposamen zehatzak jarriko ditugu, eta egingo duguna da, Gaurkoan mozioa bera onartu, eta gero mozio horrek dakarrian lanketa eta elkarrekin landu, esanez non jarri behar ditugun, zenbat jarri behar ditugun eta nola jarriko ditugun. Eskerrik asko, Mikel. Hermenez. No, pues bueno, nuevamente agradecer a los dos grupos el apoyo a esta iniciativa que, bueno, considerábamos que era buena, ¿eh? Una más, un pasito más, si cabe. Gracias. Eskerrik asko eta zorionak zuri. Ezer gehiago, orduan bozkatzen dugu, bale. Udal talde sozialistak aurkeztutako mozioa Urnietako sarreretan indarkeria matxistaren aurka leihoaren plaka jartzeari buruzkoa aldeko bozkak. Bale, aho batez, perfecto, oso ondo. Eta ja pasatzen dugu azken puntura, galdera eskariak. Orduan, Herme, galderak, eskariak, zerbait aurkezteko. Tengo dos cositas. Vamos a ver si me centro. Bien, ayer tuvimos una reunión con las AMPAs de la Ikastola, con la dirección y la representación de los grupos políticos. En ella son grupos de trabajo que hemos conformado, que llevamos ya tiempo trabajándolo y la verdad es que muy satisfechos del camino que lleva y con el objetivo y con la finalidad de que el nuevo edificio de DBH se haga realidad, ¿no? Pero hay cosas, nosotros en la primera reunión, que tuvimos con las AMPAs y la dirección del colegio y los grupos políticos, manifestamos y dijimos que había pasado un tiempo, que había pasado mucho tiempo, pero que no se trataba de echar la vista atrás, sino de que iniciáramos un nuevo proceso entre todos, codo con codo, para que esto se hiciera realidad. Creo que lo hemos cumplido con creces, pero no así el alcalde en este caso, que es el que firma, las notas de, la nota de prensa, apareció en el APP y en la nota de prensa, y hay cosas que desde nuestro grupo no podemos permitir, porque aquí o jugamos todos o no juega nadie, ¿no? Quiero decir, si nosotros nos comprometemos a que los años que han pasado, que han sido muchos, y que cada uno tiene su opinión al respecto, dijimos y acordamos dejarlo de un lado y centrarnos en sacar el proyecto adelante, no podemos ver declaraciones como lo de este proyecto ha sido, leo textualmente, este proyecto ha sido un objetivo prioritario para el ayuntamiento durante todos estos años, puesto que para nosotros es esencial que los niños y las niñas de la localidad dispongan de unas instalaciones que respondan a todas sus necesidades y tengan unos recursos adecuados para recibir una educación pública y de calidad. Dice nada más y nada menos que ha sido un objetivo prioritario durante todos estos años. Hablamos de estos años de atrás, del cual dijimos que los íbamos a dejar ahí aparcados, que nosotros sí teníamos mucho que decir, pero hombre, decir que ha sido un objetivo prioritario, que el objetivo prioritario ha tardado 20 años en ocurrir, pues la prioridad, la verdad es que no la vemos por ningún lado. Y lo digo porque estos comentarios no ayudan a nada, porque lo que no podemos entrar ahora es en un rifirrafe entre los grupos políticos cuando el objetivo es nada más y menos que una necesidad en temas de educación, ¿no?, de este pueblo. Por lo tanto, no sé, esto es un ruego, es un ruego, y rogamos que no vayamos por este camino, porque nosotros tenemos mucho que decir en 20 años, mucho, y lo sabéis. Y bueno, Sencilla y llanamente decir eso, que no nos parece que este tipo... Sí, a ver, lo que es la información nos parece bien, que a la ciudadanía se le dé la información de los pasos que se están dando para la consecución de ese objetivo, ¿no? Eso nos parece estupendo. Pero, hombre, venir aquí a decir que ha sido prioritario durante estos años, no. En ese camino no podemos, porque si entramos así, pues bueno, nosotros también podemos hacer declaraciones al Diario Vasco y creo que esto no daría ningún beneficio al objetivo prioritario. Por lo tanto, no sé, además que esto que se pone aquí, se pone con recursos municipales, con el dinero de todos y de todas, ¿no? Y bueno, sencillamente manifestar que no nos parece bien, que no queremos entrar en este juego porque hay otras prioridades, pero que, hombre, tampoco vamos a permitir que se hagan referencia a esos otros años atrás cuando el compromiso fue de no hacerlo, ¿eh? Por lo tanto, la crónica está muy bien hasta que se empieza aquí a colgar a alguien medallas que a lo mejor pues, no se las merece tanto, ¿eh? Entonces, queríamos trasladar que para nosotros nos ha cabreado, esto nos ha cabreado, no creo que son formas y no sé, es un incumplimiento de un acuerdo tomado entre las AMPAs, la dirección y los grupos, ¿no? Y yo creo que tendríamos que seguir por el camino de mirar al objetivo y no mirar para atrás, ¿vale? Eskerrik asko. Beste galdera bat edo beste gauza bat? Bueno, no, la segunda que tenía era, pues nada, por parte de nuestro grupo, creo que hablo en nombre de Consuelo también, decirle a Mateo pues que le vaya muy bien, se nos va a otros lares y nada, que nos echará de menos por las palizas que le hemos dado y algún compromiso que otro que le hemos puesto, pero bueno, que te deseamos lo mejor y que te vaya muy bien en tu nueva etapa, ¿vale? Eso quería. Eskerrik asko, Herme. Ainara, zerbait, EH Bilduren ruegos eta preguntas. Bueno, lehenengo eta ja que Partido Sozialistak atera dun desordenatu ingo ditut nere ruegos y preguntasak. Zu ezagutzea oso ona izan da guretzat, asko ikasi dugu zure ondoan. Hiru pertsona oso berri sartu ginen, Xabi berriz jakitunagoa da arlo hontan, baina guretzako atlas bat izan zeate, Mikel Izagirreren esperientzia eta zure beti mantentze hori eta egia dala mantentze hori guretzako izan da oso oso importantea eta asko ikasi dugu zure ondoan eta asko eskertzen dizugu ze guretzako ibilbide berri bat da eta gogoan izango zaitugu eta espero duzu denborarekin gu suabexeago gogoan izatea ere. Ongi izan, zorte on, eta espero dugu txintxin batekin edo kafe batekin topo egitea, pandemiak uzten duen heinean, eh? Bai? Bai, zera, galdera. Bueno, duela egun batzuk gutun bat jaso genuen, gutun honek datu babesa dela eta ez dugu esango jatorria zein dan, baina bai edukia. Zergatik esango dugu edukia? Bueno, hiru partido politikoei zuzendua zegolako. Eta hauxe da, ederra iruditu zitzaigun gure partiduari eta edertasuna konpartitzera gatoz. Egun on guztioi. Badira aste batzuk, honek ruego bat du, horregatik irakurriko dut, hau oinarria ulertu dadin, bai? Erregu bat. Egun on guztioi, badira aste batzuk gai bat buruan biraka dabilkidala. Eta atzo, 2021ko martxoa 8 zela jakinda, nazioarteko emakumeen eguna, nire barruan zebilen gaia plazaratzea erabaki nuen. Lagun bati komentatu nion, jakinik bera feminista porrokatua dela, eta animatu egin ninduen. Kontua zera da, martxoa 8an oroitzen garela gure ama, emazte eta abar, askotan txiste matxistak egiteko, baina gero ze? Ez al dute herri hontako emakumeak pankarta lila bat baino gehiago merezi? Zergatik ez urte guztian gogoratuko den zerbait? Ez al zaizue iruditzen monumento bat merezi dutela? Nere proposamena da plaza bat, Baina ez edozein plaza. Udaletxe aurreko plaza, San Juan plaza, aldarrikapenak egiteko eta bilgune puntu egokia, berdintasunaren plaza. Beraz, herriko hiru partidu politikoei kopia bana bidaltzen dizuet. Baina eskatuko nizueke partidismoak alde batera utzi eta emakumeen begiradaz begiratzeko eta hausnartzeko. Bada garaia, behingoz, asko zor diegula onartu eta pankarta lila bat baino gehiago merezi dutela aitortzeko. Beraiengatik ez balitz, ez ginateke izango. Ez eta hemen egongo. Zuen erantzunaren zain geratzen naiz, egun ona igaro. Dagokionari, Euskal Herria Bildutik proposatu genuen mahai gain batean, baina erabaki dugu honea etortzea proposamen batekin, ruego batekin eta proposamen batekin. Guk gure erantzuna eman genizun, zure eskubidea osoa daukezu, hori plazaratzekoa, ez dago arazorik gure izenean egiten baldin baduzu ere. Euskal Herria Bildutik keinu bat egin nahi diogu zure proposamenari. Gero ikusiko da Mateoren ordez datorrenak legeak zer aurreikusten duen eta nola bete beharko litzatekeen hau ikustea, ezta? Baina guk ez diogu aukera honi uko egin nahi gure proposamena luzatzeko. Gure proposamena eta kalefazioa pentsatu nahi gabe. Emakumearen sinboloa da, ez da forma bakarrekoa, imperfektu zein perfektua da, ze matematikan badakigu infinitoaren perfekzioa zertan datzan, baina ez da infinito simetriko bat. Ni ez naiz artista, ni informatikaria naiz, beraz utzi behar dut intrusismo hau egiteari. Baina bai, begira ibili gara eta San Juan Plaza zioen. Eta begira egon gara eta Santa Leokadiako gurutze bide horretan, nahi baldin baduzue ikusi dezakezue non, bai? Bertan, kuadro horretan, konturatu gara, eguerdian jarriko bagenuke lanpararen aurrean bi bat metroko zerbait, niretzako 2 metro oso altua da, baina nik nire kideei begiratzen diet eta gutxi gora behera tamaina hortan irudikatzen dut, ezta? Eta Mikel Izagirreren tamainan gutxi gora behera ikusiko bagenuke Nara, eta jarriko bagenuke Santa Leokadiako iskin horretan, konturatuko ginateke eguerdian eguzkiak de pleno emango liokela eta itzalak emango lukela udaletxea beira egongo balitz bezala. Gainera ikusiko genuke bertan jolasten diren guztiek babestuko luketela eta berak plaza zainduko lukela. Emakumeak demostratu baitu zaintzen badakiela. Nik ez diot lanik eman nahi, Nik disfrutea eman nahi diot. Horregatik gauean, gaua itzaltzen denean, lanpara bat izango luke atzean, ja badagoena. Eta bonbilla horrek emango lioke argi bat, zaintzailearen argia. Horregatik, hau proposamen bat dan. Mateo, te libras. Ez dakit betegarria dan, baina gure taldea ameslari talde bada. Legez ez dakigu, baina amestez badakigu. Bete daiteke ideiarik ere ez, guk hau proposatzen dugu. Zergatik, jaso dugun gutun hau ederra delako eta ezin genulako erantzunik gabe utzi. Beraz, proposamena da, hau maketa bat da, eta tamaina preferentea Mikel Izagirre da. Alkatea, barkatu. Asko dira. Ondo. Badaukat bigarren bat, eh? Bai, horre, orduan. Bueno, eta orain, bigarren gai baita ere oso ederrera pasako gara, bai? Duela denbora bat, hemen badakigu denek astebukaeretan, ez gaudela denak lagun artean, gertaera batzuk gertatzen ari dira, eta, hombre, urtea aurrera doa, eta, animoak ere, gorabehera handiekin daude herrian, ez? Eta hori ikustea, uste dut objetiboki esanda dagoela, animoak mugituta daudela gutxienik. Beraz, jaso genuen gonbidapen anonimo bat. Gonbidapen hori ez zuen inork sinatzen eta reenviado zen guretzako, ezta? Eta etorri ginen San Juan plazara. Eta etorri ginen, ze, bueno, gonbidapena zen giroak baretzeko proposamenen bilketa. Hori zen, jo, nola ez ginen etorriko, hoxe etorriko ginela, gure ardura da, ez? Eta orduan etorri ginen entzutea, ze proposatzen zuten. Jakin, ez dakigu proposamenaren sinadura ez dago, bai? Baina hor talde bat zegoen, zeuden, ni baino askoz ere gazteagoak diren batzuk, mordoxka bat, beste batzuk adin ertainekoak, ostalaritza ere representatuta bazegoen bertan. Eta bueno, ba, talde bat juntatu ginen, korrotxo bat egin genuen, legea bete genuen, Distantziak eta hori dena. Eta orduan pertsona batek atera zuen motxila eta esan zuen, oh, ba nik portatil bat daukat, idatziko dugu ja proposamena. Ederra izan zen, zer izan zen, kolorerik gabeko eta adin oso desberdinetakoen asmoa, eta berriz ere, betegarria den edo ez den ez dakigun, proposamen batzuk egitea zen helburu. Beraz, eta eskakizun honek zera zion. Kasu honetan erderaz daukat eta ez nuke nahi itzulpen inprobisaturik egin gero, ez detelako nahi, ez hemen daukat. Arauak betetzeko, bueno, elkarbizitza hobetzeko herriaren laguntza behar dugu. Arauak betetzeko eta herrian segurtasunez sozializatu ahal izateko neurri berriak behar ditugu. Gure proposamenak. Asteburuan zehar Idiazabal kalea oinezkoentzat bakarrik mugatzea. Honela, ostalariek leku gehiago izango lukete, terraza handitu eta beraien neurriak bete ahal izateko. Ordutegi proposamen batekin dator, ostirala, 6etatik zortzi t'erditara, larunbata, eguerdiko 12etatik, atxaldeko zortzi t'erdietara, eta igandean, ordutegi berdina, 12etatik, zortzi t'erdietara. Honen interpretazioa oker ez baldin banago, da itxiera 8tan izanik, jasotzeko edo tartea izateko edo, bueno, hori beraiek, interpretatuko dute. Udaltzaingoak, bigarren puntu bezala, udaltzaingoak kudeatu dezala herriko segurtasuna, ertzaina salbuespen gisa bakarrik izanik. Bueno, hemen bazenez, ertzainaren presentziarekin, zalantzak zituenik eta pixka bat hortik, zetorren proposamena. Eta hemen sinadura mordo bat bildu zen, eta oker ez baldin banago 400 inguru sinadura bildu ziren bi bat asteetan. Honek zer esan nahi du? 400 baten pertsonak, 400 pertsona inguruk eskakizun bat luzatu duela. Eta, claro, gure karpetan erortzen bada, guk berriz ere gure erantzute konpromisoari aurre egin behar diogu. Beraz, eta kasu honetan ruego zen berriro, gobernu taldeari eta, bide batez talde guztiek hau egiten badugu, eskatzen diot, azpibilerarik gabe, mahai gainean jarri urgentziaz, eta honen gainean, pro kontrak baloratu, eta udaletxe bezala, ez gobernu talde bezala, udaletxe bezala, erantzun bateratu bat ematea, kietude honen aurrean, aparentea behintzat, bai, aparentea behintzat, erantzun bat, soluzio batzuk emateko. Urte bat daramagu, egoera honekin, ez dugu bukaera datarik ikusten, eta, gure gestioa edo gure erantzunkizuna uste dut dala soluzioak, ematea. Beraz, kasu egin nahi diogu haueri, ez da gure eskumena, gu oposizioa gara, gehienez jota egin dezakeguna da gure iritzia eman, gure babesa eman sinatzaile guzti haueri, eskertu proposamenekin etorri direlako, ez kritikekin, baizik proposamenekin, eta bi proposamen jasotzea gure buzoian marabila bat ikusten dugu, eta Euskal Herria Bilduk dezakeen hortatik, esku bat botako du beti proposamenak aurrera atera daitezen, ahal den moduan eta gizarteria ororen segurtasuna bermatuz beti. Eskerrik asko, Ainara. Zerbait gehiago? Ez. Bueno, hartzen ditugu proposamenak, bai los ruegos baita ere, orduan, kontuan edukiko ditugu eta erantzungo ditugu. Bai esatea, sinadura esaten duzuna, harremanetan egon gea eta ondo iruditzen bazaizue, bozeramaile batzar batean landuko ditugu. Ez dakit ze disposizioa dituzue, hurrengo astean. Hasiera nola gelditzeko eta hitz egiteko hortanari buruz. Luzatuko dizuet proposamena eta adosten badugu data bat, hurrengo astean edo bestela Aste Santua eta gero edo ikusiko dugu, bale? Baina lantzen ari gara gaia eta harremanetan gaude beraiekin, bale? Hori nire partetik. Ez etorri edo ez da erantzuten? Ez, hitz egingo dugu aurrerago. Bueno, ruegos y preguntas ja bukatu da, nire partetik bai, Maria hitza eman baino lehen gustatuko litzaidake bai Mateori hitz batzuk esatea, ez da, azkenean bai, pues es un honor para nosotros, en general para todos los que formamos, yo creo, ya lo han trasladado antes el resto de grupos, para nosotros como grupo también es un placer tenerte a nuestro lado. Es una gozada trabajar a tu lado, aunque a veces pues no siempre tenemos las mismas, o tenemos otras necesidades o más urgencias y bueno, pues ahí estabas tú para marcarnos un poco el camino como tiene que ser. Agradecerte la dedicación, la entrega que has tenido, el trabajo que has hecho, las enseñanzas que nos has dado, el cariño que nos has dado. Ha sido un placer, de verdad. Desearte mucha suerte en la nueva andadura y todo lo mejor para ti. También me gustaría, además de agradecerte a ti, no está aquí, pero Lorena también se va esta semana, su última semana, entonces, pues tener unas palabras para ella, ¿no? Que menos, Lorena lleva todavía más años que tú. Todo besos y abrazos para ella, ¿no? Lo mismo, desearle pues mucha suerte en la nueva andadura y para cuando queráis aquí estamos. Muchas gracias. Eskerrik asko. Bueno, ya por alusiones esaten dena, ez? Bueno, ez, egia esan, pues, bueno, hitzik gabe ia utzi nauzute, baina mila esker, mila esker guztiei, ohore bat izan da idazkari postu honetan lan egitea urte hauetan. Egia da, pues, momentu hobeak eta okerrak egon dira beti bezala, baina bueno, oso gustura egon naiz, beti eskertzen dut zuen lankidetza eta laguntza, ze zuen guztion aldetik uste dut izan dudala, eta baita ere, pues, udal langile guztiena, eta bueno, hemen bereziki egon da, pues, Aitziberrena, eta Aitor eta Mikel ere hor daudela. Eta bueno, pues ezer gehiagorik ez, agur esan baino gehiago, pues, laster arte esan nahiko nukela. Mila esker. Eskerrik asko, Mateo. Eta hau esan eta gero, ja, María, ez dakit, querías comentar algo más de respecto al punto de Markel?